Bai, ze gutxi behar den eta era berean zein konplikatua izan daiteken, inauteritan ondo pasa, eta pasaraztea, ezta? Eta hori, kontutan izan da, gaur egun 100 bitarteko dauzkagula. Mai baten aurrean eseri eta tramankulu baten bitartez hemen dantzan ikusten dituzuen hauek bezala? Artifiziala deritzon inteligentziaren laguntzaz, ilargiraino iritsi omen gaitezke eta. Baina gurean, Tolosan, inauterietan, beteluko jogurrak bezala naturalak izanik, artifizio gutxi beraz. Nahikoa ditugu kalez-kale txarangen eskutik entzingo ditugun inauterietako doinuak eta herriko edozen txokotan lardaskan hasiko zaigun sateliteak sortarazitako irrifarra amestutako lekura iristeko. Inauterietan askoz gehiago ez dugu behar, ezta?